aste honetan hemen deu, bilaunako latozua. Bai, Gabon alkainda, Gabon! Bai, zabal, ondo bait. Bai, ondo, bueno, hain ondorez. Zeba? Zatik, udara dator eta kriston traumakin nao. Zeba? Baina, zea, haintzineko demoni juak etortze zeizi alako. Bai, eta aste honetan, guri pasana dizkigu. Bai, hemen psikologotan kriston ahorratu. Eta gaur egitzen dikoan egizitako trauma haundinaz. Bueno, gaur pagadizabal kriston traste pila giretorri zaigu. Eta hon txeak utxuko izan. Zeatidan, txikitan ez gaztetan, ez zait ondartza batek gustatzen da, ondartza jonbian izaten nun, launak joteko eta neska gazteek ikusteko. Egite zan, ez hau imaginatzen playa. Ez niz bate ondartza salia, eta gaur ikusiko du zeatik izatezan trauma ondartzan garaietan. Ikerreka nahi jo igual. Ez, etxien hobeto. Etxien hobeto, horren hori aurrien. Uda eta ondarra, belon zibera. Bueno, eta azte ginen zea, ni bilagonakoa naiz, eta Donostia joko da. Bai, eta autobus hartzen duen, autobus berdi hartu. Berdia. Bai. Magina eta diznonek hartu dira. Bai, hando ainetik egin. Egin bat diru, uste jego egin. Autobus hartzen duen, abuztu neo, ustailian neo lokesea, eta jendia montzatzen juntzen zan, paralardan gehiago eta gehiago, eta jendia estu indahun, eta gara, gero bani badauka, oitako gauzake, hau, tintiko, etxian ez puztu, plaian ondartzan ez puztutzea badaudela. Autobusen tokiak entzego eta azkenian, parkatu, tita sartzen azken. Bilago lan sartu eta Donostia ainoa izurtuta. Autobusa azkenian, antiguoko eta ainorgako paradetan, bete indetortzen zan, da ondartzaileetako zeak ginen, lista de Schindlerreko judutarra bazela. Udara! Oida. Neonek eukin igual, eta ustel duentzan gara. Flotadoriak eta oitako gozan, ondartzan ez puztu, Hau beharra, Oida. Leo zau festetako eta... Ez puztu, eta etxetik, boltxan enkarrita. Ike olako bat izan ni, baina zakurra guan dalmata... Bai, izatezen bai, dalmatak eta tibuliak eta oitakoak. Bai, eta gero, pesadillo, trauma, anetza, autobusean hasi bakarrik izan. Gero, ondartzak jute ginen, da aguantatu bihatzen duen, jendian traje bainoak. Eta izate ziela, bat... Jendian traje baino mundu batek. Mundu batek. Hau dira nazioak, zera, markapakete, zeo, estilu, frantzesa irikia gustatzen zizkio, Bai, baina normalian marroiak eta hori da. Marroiak eta hola kolorezeak. Eta gero hau kontu izatek, pituak goraka jartzea hori maik orduan. Bai, oide. Eke markateko, ale. Malboro paketi hemen jarri, eta oidana. Malboro paketi. Oide, ez da, alde batetik bat, gero beste normalak edo baina gero eta senyoranak, Andrianak, izatela hola leopardeskuak, hola, felino mundakin, hemen hola sartzea la senyora eta baita zeare, tak? Hola eta esate zela, bueno, este modelo ikizaldo, diseño que yo ikizaldo traje bainoetan, baina hau sexia izango guanta. Sexia, ez dakiz egintza, baina, oiza, jo beste mundu behizatea gorro bainoak, senyora bara, baino ez tepiz juten nian, marpa jarrita, nik ez dakit, udea sartzeiak txonkotilean jo, eta gorro jartze dugu burun. Nik ez dakit, tsunamin bat espero hauen. Ogaldernan bat etortzen banimo lo que sea, baina nik ez dakit burun onzateko jartzeguen, txonkotilean sartzeian. Eta gero kurioso, nik juten entxon igual, isla año olakon bat. Gabarrotia. Arna sartu zinik, talako batian olako atxo bat ikuste dugu. Eta lotzea zaita hi. Claro, ester guinen zozela, tak, eskola de sirenas, oiz izatea. Earra. Jo beste mundu behizatea plaian, zera, familitan batez bat, eusketako antiakuk. Euskitako antiakuk. Izatea, atxan modelua, atxak uste guztien kotxien ematetxuak. Jarrita, hola, pixat, hola, kastizo bintakin. Hau, asko unia igual moderno. Igual, retro izatek, también moaz bazteko. Atxano, antiakuk. Jo, alanak izatea, moga jarriela, modelo pantoja, hola... Hau, modelo pantoja da? Hola jartzezu, eta... Enseñale el diente, Julián! Julián Muñoz. Zuminak emendik, behiraikoa Julián Muñoz. Eta gero eta zenianak izatea gala, hola, modernuanak, timberuan antiakok izatea hori. Timberuenak. Karakteristika izatea, hemengo puntet, hemen sartzea la, eta gero, karo, holako jendi izatea behen txorrak izatea jona, eta... Buru izatea, hola zen. Earki. Behiriak? Ez ditutela, bestela, lehetxek ikusten hemen. Eta, jo, nahi, graziasko, trauma sortu dian, ez dakit, bat graziara trauma alkarrekin juten dian, izatea elementu bat dala, kanbietzeko zakuba. Autentiko, ez da ikusten. Hau beharra. Ez da ikusten hau. Ni hau elementu bat ez hemen buruba hemen dizartzeko, eta hemen dizartzeko. Buruba hemen di? Ez, buruba hemen di. Sartu barrua, tak. Jara, alkai fantasma. Hola, zeta, hau beti gertzen zen, beni ezan bera joten da, beti engantzatuta hemen daula gertzen zen. Zea bila. Parte guztik haibian bukatzen duen. Earki. Erra gota. Bueno, quédate uno.
Oida, baina beti raitakin nola, tipo tolduen kolorio tonalidadia gogoratzeiguna. Bai, oso... Oida, Oso donosti erra, bai, arras izatea, bai. Ondartzan, misteri jungila ikustetena izan dena beti toallan. Toalla normala da nima, ez da eze pasatzen, baina toalla ondartzan mate deuna beti kotxeko maleteruan gehatzea, eta urrungurtzien iriki eta hause pasatzea. Ondarra guztia, favorez, ondartza matian toallai, ondarra kendu. Ez kotxien maleteruan zin, ez gatxezen zerrik izan, eta gutxin ez garbitu. Ni gizaten auketak ondarra, bai. Ondartzen izaten janak. Ondarra nazkarria, bai, ala izaten, itxointzat bai. Nei ondartzan nazkaba ematen jaten adia, deportitxak juten janak, kiroletxak juten janak. Hortako, kiroletxea polideportiboa jun, ez ondartza. Zati beti izatea. Eo, pelotita eta palakin, eta ontxe ondartzen zaude, eta beti, pan! Eta ondartia zu pelotita, digo, ondartza osua dauke jokatzeko, eta beti gu ondo nasi. Paskaten ingo ondo. Oida, eta gero beste eba iotea beti, ba, zea, baloi intxablia, eo nideakua, eo hemen bretxakua, eo zintokitakoa. Eta beti umiak ondoan daudenean, zapla, baloia gainea. Niño, que no le eche balón! Bai, beti berdin izatea. Eta hola, jo, ondartzan dauden izatea, zehozen jateko ematia. Bai, jateko ematia, eta izateko bi elementu oso garrantzitu. Bat izateiala, patata fregetxok, beruantzako jarrak, Baina patatak etxetik emandakoa, zeatik plaiako txiringitotan, gehiago kobratzegu eta etxetik eman diat. Ama, patata ez, galesti dira. Oida, bi eurota esila patata, etxetik eman. Baino, autobuseko abentura guztiak kontatutak gero, pasatzea patatak olaxea edatzeiala. Patatak olaxea edatzeiala. Ez da, estremilloik hemen zaikitzeko. Eta hau egile putaketja den. Claro, hau usuantzako, onduantzako, hola jandia. Eta gero beste misterioik haundina, Buena ondina zeo gaina, kain, ondina. Izatek, bokailua, esatez, tortilla patata erra, bango playa, bai, eta jaten astea iz, eta nizten ikemen zetor. Ez dakit nola, etxian enpaketatu eta ondarra barru esatu zaila. Oida, egila. Oitana, esan dago urtea, egila. Ondo segi. Oide, berdin. Hau hainera gendukait. Bueno, bezala. Igual da. Esko minak etxian. Bai, amaitez baita beti bezala. Aio. Bakizu egun boaztien, gehiago beto. Erki. Aio. Aio.